Euskal Baladak, Baladas Baskas antologia kaleratu dau Javier Kaltzakortak. Herri literaturan aditua da ikerlari markinarra eta Euskal Balada tradizionalen arloa da gehien landu dauan gaietariko bat. Talaiatik irratzaiora gonbidatu dugu eta geugaz daukagu telefonoaren beste aldean. Javier, Gabon. Gabon, bai. Bueno, hilabete besta igaro, liburua kaleratu zendunetik, behar bada denbora gitxi igaro da, baina zelango harrerea euki dau zeure lanak? Ez dakit, badakizu, abenduan izaten da, ez dakit, liburu gehien nik uste dute plazaratzen den sasoia edo hilabetea ez da, horre goten da Durangoko azoka eta jende askok urte barruan nahi izaten daue liburu batara eta abenduan ateratzen dauda nik ez dakit. Uste dut harrera ona izan da bela, hau da argitaratzaileak berak izan deuztanez, leku batetik baino gehiagotatik eskatu dut eta behin eskatutakoa saldu ondoren barriro eskatu dut. Orduan uste dut harrera ona izan da bela, bai. Zuzeu imaginetan dut, Javier, gustora egongo zarela, ezta? Hainbat denborako lana izango zen, segurutik onakoa, eskuartean ikusteak postasuna emongo dauz lan edo alan. Bai, beti lanak norberaren buruan egoten dalde batetik, luzaroan, gero ordenadorean eta buruetan bietan egoten da, talako batean, beste leku bat hartzen dago, ezta? Eta orduan liburua argitaratu egiten da, eta bai postasuna eta deskantzua behartzen da. Bai. Euskerazko baladak eta euren gaztelaniazko itzulpena dakar zeure lanak. Hasteko azaldu iguzu zertaz ari garen, zelangoak dira Euskal Baladak? Baladak dira kantu narratiboak dira. Hau da, kantatu egiten da eta kantatzen da neurrian kontatu egiten da. Orduan dira kontaerak kantatuak direnak. Eta gehienetan Euskal Baladak alako esan daigun gertaera gogorrak adierazten ditu, heriotzak, bengantzak, balada historikoetan gertaera historikoak beha agertzen dira. Historian Euskal Herriko lurralde batean emondako gertaera dira, ezta? Esate baterako bere terretxeren balada 15. Mende erdialdean Zuberoan emon zan gertaera odoltzu bada. Eta balada historikoetan uste dugunez Euskal Herrian izandako gertaeretan oinarritutako kantuak dira, ezta? Baina gehienetan gogoan garriak diren eskero, buruan eta memorian geratzen diren eskero, historia gogorrak izan hori dira, eta odoltzuak eta protagonistak izan digun normalean haundikiak izaten dira, nobleak, markesak, jauntxoak izaten dira, bai. Eta egilei jagokenez, nortzuk dira gitzi, orokorren edo? Herri kantuak diren ezkero egilea herria bera da. Eta transmisioz etorri diren ezkero berez hasieran jakina norbaitik egingo eban, eta norbait horrek behin kantua sortu ondoren, transmisioan etorri dan ezkero belaunaldi, egon dira kantu horren transmisoreak egon dira. Eta lako baten kantu hori norbaitek bildu eta argitaratzen badau, orduan biltzaile bat egoten da. Baina berez egilea herria bera izaten da. Eta horregaitik herri literaturatzat hartu ditugu baladak. Eta hori ez bakarrik Euskal Herrian, esan nahi dute ezagutzen ditugun tradizio guztietan. Esate baterako gaztelaniazko erromantzeak balada klase bada, hori bebai erromantzeena, eta herriak berak transmititzen dau eta alako baten norbaitek bildu egiten ditu
eta biltzen daben neurrian argitara emoten da, orduan biltzaile bat egoten da, edo kasu batzuetan biltzaile bat baino gehiago. Ikerketa lan handia egin dozula emoten dau, Javier. Antonio Zabala Sanak egindako lanari jarraitu deutzazu. Nor zan Antonio Zabala eta zelango lan egin eban berak? Antonio Zabala zan jesuita bat, Tolosan jaio zana, 1928an, eta berak neizta jesuita izan, berak bere asmoa izan zen ahozkotasuneko biblioteka bat egitea. Eta ahozkotasuneko biblioteka hori egiteko 1950 inguruan edo apur bat lehenago hasi zen materiala biltzen, berso zaharrak bai ahoz eta bai berso paperetan eta erabateko eta besteko ahozko materialak biltzen hasi zen. Harik eta 1961an Auspoa bilduma argitaratzen hasi zen arte. 1961etik aurrera Auspoa bilduma argitaratzen hasi zen, eta bere bizitza guztian bersoak bildu eta bersoak argitaratzen moneban. Bersoak esaten dugunean ez dira bersoak bakarrik, esate baterako bersolariak idazten jarri zituen, eta bersolariak egindako liburuak autobiografia asko eta testigantza liburu asko bildu zituen, argitaratu zituen, eta guztira 300 bat aldeko biblioteka bat osatu eban, euskeraz gehienak, baina gero erderaz 30 bat liburu atera zituen Espainia guztiko testigantzak eta biografiak argitaratuz. Beraz izan zen, 20. mendean izan dugun asko eta batera, behar bada, bi haundienak izan ditugun, bi biltzaile eta haundienak. Antonio Zabala hitz-bitan esan da, bai. Zelan egituratu dozu liburua, berak egindako lana oinarritzat hartu dozu, jarraipena egin dozu zeuk, zelan edo alan, zelan egituratu dozu? Bueno, hau da, liburu hau antologia txiki bada, eta orduan antologia txiki hau egiteko batez nire tesilanean oinarritu naz, eta tesilana bada askoz liburu kotorrago bat, haundiago bat, eta ia orain laster argia ikusten da ben, ezta? Orduan tesilanean alegindu naz, ahozko balada, ezagutzen diren euskerazko ahozko balada gehienak aztertzen eta harakatzen, ezta? Eta berzino barriak emoten bai, ezta? Eta orduan tesilaneko esan daigun adartxo bat da antologia hau, bai. Aitatu dugu hasieran gaztelaniazko bertsinoa argitaratu dozula, ezta? Bietara argitaratu dozu. Bai, berez jakina. Euskerazko bertsinoa da importantea, eta jakina antologia hau pixkat ez dakit batez behar da aldunentzat uste dute zuzendua dagoela, orduan euskal baladaren itzulpen bat egin dut, eta balada bakotxari sarrera bat egin dutzat. Sarrera bat hobeto ulertzeko. Zer dinoan baladak, nok batu daben, ze ezaugarri dituen, lan itzulpen utzak ez da argi haundirik emoten askotan. Eta orduan sarrera batek balada bera hobeto ulertzeko, lekutzeko eta zehaztasunak hobeto jakiteko balio izaten da, eta hori, balada bakotxaren sarrera bat idatzi dut. Aukeraketa bat begin beharko zendun, baladen artean, zertan oinarritu zara, baladak aukeratzerakoan? Bai, jakina, antologiak berak esaten da moduan, antologia beti da aukera bat. Bai.
eta aukera hori beti da personala, antologoak berak egiten da bena, edo aukeratzaileak berak egiten da bena. Jakina, aukeran beti alegintzen zara testurik antologikoenak dira berez testurik onenak, edo osoenak, edo importanteenetarikoak, eta nire alegindunaz, testurik importanteenak edo aukeratzen. Euskal antologia askotxo dagozan eskero, edo, behintzat, dozen erdi bat behintzat badagoz orduan, beti berberak aukeratzen ibiltzea ez dago barritasun handirik emoten, ez dut liburuari barritasun handirik emoten, ez da, eta legindunaz, askotan bardinak ez izaten, hori da, nire aukera. Ezate badako, berterretxeren balada, dugun baladarik ezagunenetako bada, eta antologia guztietan agertzen da, nik ez hartu dut, baina ez da betiko eredua ez dut sartu, beste eredu bat sartu dut. Eta lan pixkat antologia horrek berritasun bat izan daian, bai. Bat aukeratzea segurutik oso gatza izango da, baina ez dakitolan memorian zure gustokoren bat zein izan daitekeen? Bai, gustokoak asko, ia guztiak ez da, horretarako egiten da balada, ez da, gustokoenak sartzeko, eta bai, askotan gainera balada beraren berzio bat baino gehiago aukeratu ditut, balada bakarra ez aukeratzearen, berzio bat baino gehiago, ez da, eta hor, ezate batako, nik uste, neska, el marinero raptor, edo el marinero raptor ditzen da erdera, eta euskeraz ditzen da neskatxa untziratua, hor neskatxa untziratuaren ereduak esate dago nik uste oso edarrak direla, zuberako ereduak dira, eta oso eredu edarrak dira, bai, neskatxa untziratuarenak, el marinero raptor, alan ezagutzen da Europan, bai. Baladetaz be asko ikasi daiteke ez da, Javier? Bai, edo zein alorrek dauka zer ikasteko ere buluzea, ez da? Eta osko literaturan askok esan hori dabe, bizkate balada mundua dela bizkate mundurik aberatzenetako bat, edo ederrenetako bat, eta bai, hor baladetan baladen aukera egiten denean, edo euskal baladak era bateko eta besteko lurraldetakoak diren ezkero, euskera bera desberdina da, Bizkaiko baladetan, Bizkaiko euskera gertuko da, eta Zuberoako baladetan, jakina, Zuberoakoa, orduan hizkuntzaren aldeko, hizkuntzaren aldetik badago altxor bat, ezta? Baina balada batzuk historikoak diren ezkero, historiaren alderditik badago zer ikasi, ezta? Eta alderdi askotatik aztertu lehiz baladak, bai. Altxortzat joko dugu zeuk egindako antologia, Javier? Eskerrik asko, baladak eurak nik uste dut altxorra osatzen da bela, bai. Eta altxor hori neurri baten erakustea da antologiaren esan daigun helbururik haundienetako bat, bai. Ez dugu aitatu orain arte, baina Muelle de Uribitarte etxeagaz argitaratutako lanada onakoa, eta imaginetan dut liburu dendatan eta eskuragai egongo dala, ez da, nahi da benentzat? Bai, uste dut, Bilbokoetan bintzat errezet, nik uste dut herri txikitara joaten direla, baina bai, edartu. Oso ondo, Javier Kaltzakorta, eskerrik asko, gugaz egotearren, ondo jarraitu. Zuri eskerrak, ondo segi, bai.